2007 urtean, aurreko lehen ebentzaldi hasieran, udaletxean hasi ginean, araztegiaren proiektua martxan zegoen, ubikazioa ere adunen izango zela genekin, eta, gu diputazioarekin eta hizketan nahi denuna jakintzan proiektua nola izango zen, ze proiektu mota, ze araztegi mota. Ikusi genunean, araztegi mota zen, kezka pixka sortu zitzaigun, aurreko araztegi batzuk, hemen ingurun ere, egon izan dianak, ze arazo sortu zituzten, saiekin edo beste arazo batzuk, eta guk kezka hori foru aldundiari, foru aldundiari erarazi genion, herritik egin ditu eskakizun guztietatik, bat ere zezara kontutan hartu ez. Diputazio berriarekin edo gobernu berriarekin, ingurugiro diputatuakin eta berriztere kontaktua jartzen hasi ginean, pixka bat, egoera pixka retomatzeko edoz. Kasu egin zitzaigun, eta gutxienez lortu genuna izan zen, protokolo bat zirmatzea beraiekin, nun afekzioak balira, kompromisoak hartzen dituztela, etorkizunean neurri zuzentzaile zehatzak hartzeko, eta protokoloa bere konsortzioarekin ere, hiru bandata sinatu zen. Eta horrek eman dugu gutxienez, berme bat edo seguridade bat, izbaitea edo baldin badaude, kontutan hartuko diana. Oen gana pareatu dute, hasi batuak, uste dute 2008ko ustailaren 28an erabaki zuten Asamblea Orokorrean ura, giza eskubide oinarrizkoa zen. Ura eta saneamendua izateko eskubidea, giza eskubide oinarrizkoa zen. Oinarrizkoa zergaitik, beste eskubide guztiak, olako eskubide oinarrizko batzutan, sostengatzen dialako. Ez da posible, beste eskubideak garatzea, eskubide minimo egin. Obra honen garantzia kokatu behar dugu. Saneamenduko eskubide, giza eskubide oinarrizkoa da. Hortaz, obra hauek ez dira edozein kontratako obra. Giza eskubideak bermatzen dituzten, garantzizatzen dituzten obra honekin. Obra honekin, 60.000 biztanleri, Tolosateko 60.000 biztanleri saneamenduko giza eskubidea onartzen, uste dugu egin behar dela, azkeneko esfortzu bat, eguneko egunean bermatzeko saneamenduak Euskal Herrian. Uste bide horretan, udalok, Eusko Jaurlaritza eta Gipuzkoako Foru Aldundia jarri behar gehala, lehenbaimen. Esan daiteke urte luzez Gipuzkoako ibaiek kutsaduran txapeldunak izan dira. Eta Oria ibaia, aipatzen dut adunan daudelako, Oria ibaia barriz beteta usten ohituta izan gara. Ni bakarrak barriz eta Deba ibaia ere, egunean egoien kolorez berdinez margotuta ikusten ohituta izan ez. Zorionez, kontzientzia hartu dugu Gipuzkoan. Eta gaurko araztegi honen bezalako azpiegituren bidez eta beste neurri batzuk hartuaz, gero eta garbiago daude gure errekak eta gure ibaiak. Baina hala eta guztiz ere, aitortu behar dugu, oraindik ere Europak ahitzen dituen irizpidetatik, urrun xamar badaudela eta saiakera gehiago egin behar ditugula. Lan gehiago, kontzientzia gehiago hartu behar dugu. Azkenean, gure etorkizuna ere gure ibaietan dago. Eta horrengo belaunaldiei utziko diegu Gipuzkoa guztion artean oraindik egin behar dugu.